entzuleok eta ongi etorri Euskal City programara. Gaur kontan ere, Nafarroako bi pertsonekin elkartuko gara eta Euskararen inguruan mintzatuko gara. Euskararen errealitate ezberdinak ezagutuz. Gaur kontan bi gonbidatu ditugu, alde batetik Xabier eta bertzetik Beñat, atxaldeon biei. Atxaldeon, baizi bere. Bueno, lehenik eta behin gustatuko litzaidake pixka eta azaltzea nortzu zaten, nondik heldu zaten, ze ofizio duzuen, hola definizio txiki bat bezala zuen buruaz. Nahizun bezala. Bueno, nitxe garko naiz, oantxe irakaskuntzan hasi berria, Iruñeko bigarren hezkuntzako institutu publiko batien abil, matematika erakusten, eta... Matematikaria zara orduan berez, ofizioz? Nik ingenieritzek hasi non, hori da, baina bueno, lehen egurtua zela, hori beti izan ilusio hori azteko irakaskuntzan, ez, probatzeko, eta momentuz hori, arroan guztu nabil. Eta hortaz gain, zeintzuk dire zure afizioak? Afizioak, pues kirolaz aparte nik uste musika, ez, oarkabetaldian nibili naiz 7 urtez, hemen inguruko gazte batzukin, eta hori zen ikuste, gehien bat, azpimarratzeko. Eta ze instrumentu da zure gustokuena? Trekitixa. Orduan trikitilaria zara berez? Ni berez trekitilaria eta taldean gitarra jotzen dut. Aha, orduan bietan ibiltzen Hori da, zara eta pixka bat. moldatzen zara. Eta zure kasuen, Xabier, konta duzu? Ni Xabier Mendikoa naiz, Baztandarra, 21 urtekoa, eta duela 2 urte Arribitako teknikari bezala nabil, Guia de Barrancos bezala, eta mentxe jarraitzatu Euskarri mailan lanean, eta inguruko xokuetan lanean ere bai. Horren zure afizioak ere pixka torti daiezte kirol mundutik? Bai, azkenean txikitatek izan dutola mendiko zaletasun hori, eta azkenean zaletasun hori hobi, lana bihurtu da bai. Bueno, galdera motxu batzuk prestatutu dut, pixkez zuen burue hobek isago ezagutzeko, prest erantzuteko. Gau? Bueno, errexa dire, egon tranquil. Lehenengo galdera da, ea ze urtaro den zuendako berexena edo gehien gustatzen zaizuena? Bueno, galdera zaila da, nire ustez lau estazio badute bere xarma, pertsonalki, xarmi politena dena udazkenak. Azkenean udazkenak naturako kolora dakietan gatik, eta baita ere etxetako zuen usainak ere arras emaitza polite baten du. Horren oroitzapen honak tortzen zaizkizu usai horrekin lotu ezala. Zure kasuan, zein da zure urtaro maiteana? Ba, nire kasun ere berdin egieran, udazkena, azkenko naturan kolore aldaketa horiek, eta Xabek erandu bezala, pues hori, zu lehenengo usainak, eta beti nik uste oroitzapena mugitzen tula barrenin. Feriak ere horregoten dire? Baita, tentazioa. Eta itxaso edo mendizaleagoak zate? Hemen inguru mendiagunaren itxasua. Bai, nire itxasu tiratzen dut geixo egieran. Udan, edo bidaietan, edo ez dakit beti dago xarma bat nik uste bere itxasok. Bai. Bueno, lehen erranduten bezala, pasioa lana dut eta abizena mendikoa, Mendikoa, mendikoa nahiz bai, egerateko. Bai. Itxasorare joateko itura duzu noiztinka badare? Bai, zerbait bai, baina nahiago teleku solidoan ibili. Eta jatetxe batera joan ez gero, zer eskatuko zenukete menu hola zabal bat edukiz gero jateko? Nik dudi gabe arraia, hori behar dut. Bai. Orduan arraintzalia zara? Bai, dudi gabe. Eta badago arrainen bat hola bereziki gustatzen zaizuna? Buah, edo zein, igual, bai. Ni araine guztorako, bai, arraia, dudi gabe. Zure kasuen? Ni, artikulietan hiru entrantia, artikulietan nire, osea... Eta ze hiru hartuko zinituen behin patzen hasite? Autentu jarriz, atia, dudi gabe, atia, arroza ere bai, txuleta, denetai. Eta gero postre, franzer, bai, edo... Postrezalia ere zara? Gatzezkoa gehiago. Horrein gazi gehiago gusten zaizu, baina postre bete ongi sartzen da, ez? Bai. Ez dakit irakurtzaleak zaten, baina badago libururen bat hola bereziki markatu datzuena, edo euskal idazlen bat bereziki maite duzuena? Nik irakurtze gustuko dutela denbora badin denago ezala, ez? Novela beltzetola bai, baina irakurle bat konkretuki jaran ez dut. Baina batez ere hola tensio puntu bat baduten liburu gustatzen zaizkizu. Hori da. Bai, bainatek erranden bezala nire kasu berdin gertatzen zait, azkenean ez naizola irakurle finko bat, baina aldike hartzut tartetxoa artikulu batzuk irakurtzeko eta hortxe ibiltzen gara. Horren zuri igual irakurketa gehiago lanari lotutako irakurketa edo gustatzen zaizu? Bai, más o menos. Informatiboago dena edo teknikoago? Bai, batez ere informazioa biltzeko eta pixket enteratzeko inguruko gauzetaz, bai. Eta euskeraz edo erderaz leitzen duzu informazioi normalean, edo inglesez? Orokorrean, mine ematen da erratea, aitortzea, baina informazio portzentai handi bet erderaz konsumitzen dut, gero bergainaretekoa eskuaraz,
pues, inguruko aldizkariek, txipitxapa eta negunkarietan ere bai, eta gero pues, artikulu zerbait, pues, azerriko hizkuntzekin, pues, inglesez edo bertze hizkuntzen baten igual, pues, entenditzen bali baden, pues, aintzinet. Eta pelikulak ikustea, zinera joatia gustatzen zaizue? Bai, nio gehiago itxin sofoan, igande arrasle batin. Eta badago serien bat, ola azken aldien txoratu edatzun edo pelikulen bat bereziki... Nik uste 1000 aukera bat duzula gaur egunez telebistan... Ez dela inerreixa, ez aukeratzeko. Zu baduzola serie edo pelikulen bat bereziki maite duzuna? Bai, batu dola bizpiru. Asmentan izan zen dola bizpiru lau, bortzurte bumbet pues, Breaking Bad. Breaking Bad seria, pues, bastante hola polite, kuriosoa. Eta bertze bigarren errainuke Vikings. Vikings teleserie famatu hau, gaur egun Netflixen agertzen dena eta leku guzietan. Eta hortzen gailtzen, engantzatuek. Ordenarekin pasten duzu ordu alduzu ratota galdela ikusten, ez dela? Bai, orokorrean bai. Bueno, euskal kulturan edo musika gintzan ibilizate, zara batez ere, ze talde maite duzu Euskal Herrian? Nik egileran... Ez dutela talde bereixikan, prestaki berritxarrak, gatibu, esian... Normalean gehien haitzen din horiek, ez? Ez dutela bereixiki, ez dakit, bitxilla edo... Baina gustatzen zaizu euskal musika entzutia eta kontsumitzea? Bai, nik gehien bat euskal musika konsumitzen dut egeran. Eta trikitixei lotu edago musikara igual baduzu tendentzia handiagokoa? Bai. Txikitatik, beti ez dakit trikitixei ikasten haseinetik, ez dakit jo izan dugun kantak ere izan die beti horrei lotuk, orduan ez dakit trikitilarik, erromerit talde horiek izan die gure referentzia, ez errateko modun. Bai. Zu baduzu talde bat ola bereziki maitea? Bai, batut dola bizpiru, beinatik erronden bezala, berritxarrak, txarretatik beti nik izan dugu berritxarrak inguruen, bai eskolan, institutuan, eta hola, bakien zazpi ere bai, hola famatu direnak, eta gero gelitzen naiz batez ere nera bezaroan gino delik, 14-16 urtekin, zaunetugun La Polla Records, Eskorbuto, eta gise hortako taldeak ere bai. Horren nola punk moduko horiek ere maitezen dituen batez ere nera bezaro inguruen? Bai, errain nuke baietz. Izan dut aldike temporada, que igual triste nagoelaik edo, pues igual La Polla bezalako taldeak aitzia edo bertzenaz txikoski ere bai. Imagino gaztiak izan eta bestazariak ere bazatela, badago beste bat bereziki maite duzuena eta urtean zehar esperoan egoten zatena? Nik inauterik, personalki, egeran. Herriko inauterik netako dio, ez dakit, berezik. Nola egiten duzuek, ze herri bak hemen haunditza aldatzen dela? Guk igandiken hasten dugu kinto bazkarik herrian, gero astelenein eskian ibiltzen gara, karro bat armatzen dugu gaztin hartin, eta auzo hortxe ibiltzen gara, eta aste hartin ja desfilia, mozorren desfila egiten dugu. Eta 3 egun horietatik baten bat bereziki astelena etxez. Gaztindako guztela berezina, errateko moduan, bai. Eta baserri pila bat egonen dire gainera etxalarren, ez? Desente, eran izan dago goizko 7 gelditu eta gaueko 8 arte 9 hortxe gelditu gabiltzen gara. Zuk ze besta duzu maite? Ni besta maitena, San Ferminek errain nuke, San Ferminek, Iruñeko San Ferminek. Lesakagoak kriston fama dute, baina pertsonalki San Ferminetakoekin geldituko nintzen, bai. Eta 6ak gateko itura baizue edo edozein egunetan maitetuzu San Ferminek? Orokorrean denak maitetut, baina batez ere bizikoa txupinazokoa, gaiteruak plazan jotzen, oiularro jartzen dut, hori pentsatzea. Bai. Eta Euskal Herriko kulturari edo Euskarari aportatu dion edo ahondiz mandion pertsonai batean pentsatzeko eskatuz gero, zintortzen zaizu burure, bote prontoan? Ni hola pentsatute errainuke bertsolaritzak, zerbait zer ikusi izan duela. Euskara kultur mailan, batez ere bertsolarismoa da, bertsolaritza barkatu Euskal Herri mailan aurkitzen aldugun aktibitate bat bastante gaur egun erabili dena. Eta da bastante nomada errateko moden, gaur arpatzen aldugu bertsolaritza sesio bat. Mutrikun eta gero bertze bat Nafarroan bera. Eta horrek edatzen du nire iritziz Euskaran zabaltzen du, ez, azkenean euskara. Eta badago bertsolarin bat bereziki maite duzuna? Bai, Igor Elortza. Igor Elortza gustatzen zaizu? Bai. Eta haren diskoak ere aitutuzu, maitetuzu? Bai, zehose aitzen dut, baina ez dutela fanatismo punto Igor Elortza aitzeko. Ez duzu bera argazikoa zonbatu, Oino konez.
Zure kasuen? Nire kasun, etxeratiko urrundoko gabetikan ere, Peio Apezetxea da etxeratko apaiza. Beti izan da, eta nik uste da, pertsona bat Euskaltza Indiako parte izan da, eta herriari haunitzen mandiona, ez? Herriari, euskarari, eta ez dakit, bai, lan haunitz egin du, euskaren alde, ez dakit euskara zabaltzok asmotan, eta pertsona... Urte haundiz dara mazki etxalarren? Bai. Eta igual frankismo garaian ere bai izan zen erreferente haundietako bat? Bai, eta gintzit, pertsona bat haunitzen manduna, ez? Eta bizi duena, ez? Agian euskal zaletasun hori edo. Eta euskaran panoramika pixkat ikusiz, etorkizunerako begira baduzue ametsen bat euskararekiko edo halakoren bat? Ez dakit, gu musika taldeen eskusakin ez dakit, beti izan gara euskaran aldeo saiatu gara gure maneran, errateko modun, hori euskaran giru hori pixko zabaltzen, indartzen o behintza mantentzen, errateko modun. Eta Nafarroan, ez dakit ikustela eraimu bat, igual diversiade handiz daukana, ez? Bai, kulturalki, bai, ez dakit, eremuka. Eta, saiatu gara, aldugun enean pixko zabaltzen eta bizitzen. Orduan ez dakit, bai, niko jara noizuke. Zu baduzuela ametsen bat edo euskararekiko, Euskal Herri edo Nafarroa mailan? Ametsa beharren errain nuke pasio edo ilusiona, errain nuke. Duela gutxitetik aukera bautola bidaiatzeko eta hortxe biltzen naiz. Kanpotarrei, arrotzei, bai frantzesei, italiarrei, inglesei, euskal kultura erakusten eta hitzek erakusten eta pizpixke bat gure inguruko kultura azaltzen ere bai. Eta nola reakzionatzen dute hau da, badakite Euskal Herrian existentziaz, ze ikuspuntu dute guretaz edo badute? Claro, ikuspuntu orokor bat atratzea zaila da, batez ere Irlandar kulturak edo frantziar kulturak badute ikuspegi ezberdina. Adibidez, Irlandakoek duela egun urte eskas izan zuten beraien historia eta barre gatazka. Guk ere gure historia eduki dugu, frantziarrek ere bai, eta orduen ikuspegi ezberdine bat uzte bai. Eta ze saiatzen zara transmititzen, ze kontatzen diozu Euskal Herrien inguruen edo Nafarroan inguruen? Orokorren genuke paisajiak, azkenean erreixena direna mobilete biretzeko, Googleen sartzen gara imagenez, eta Euskal Herriko xoko xoragarrik erakusiz, horri biltzen gara, bai. Zuke eduki duzu sekula aukeraik kanpotar bati edo halakoren bati erakusteko edo kontatzeko Euskal Herrien inguruen? Bai, bidaiatzea gustukoek eta azkeneko, nik ustela saikatzen duna ez, deigarren egiten da igual ez dakit, Afriki paraldera edo Tailandia, ez dakit lako lekuta joan eta igual lehenengo gauza deigarrena da paisajin aldaketa hori ez, hizkuntza argi dago leku bakoitza bere kultura propio dukala, baina paisagian enkantu hori, xarmo hori nik uste hemen bai badukagula, ez? Eta beti nezarte deigarria dena, kanpoko endako. Komentatu duzu bidaiatzea, badago bidaien bat bereziki markatu datzuena edo etorkizunean egin nahiko zenutena? Ni Tailandian egon nintzen horrek urtean eta nik uste aizpoiri izan zela. Bai. Betiko oroitzapena daukazu hor, ez dakit kultura desberdin batena, pentsake desberdin bat, izateko modu desberdin batez. Eta bai, rekordu polita daukatu horren gura. Eta hola etorkizun hurbil batean egin nahiko zenun bidaien bat? Pues urrengoan ikuste India do Mexiko izango dela betikan bat. Bai, egia. Bertze kultura batzuk ezagutzea maite duzu, ez? Pixket urrundu da... Bai, aberazgarria da nik uste, ez? Pixket konparatzea, ez dakit ikustia, bizitzeko modu ezberdina badela. Ez dakit, errespetuz polita da benpin alderatzea, ez? Izatea ikuspuntu ezberdinak gauzen ingurun. Zuk? Balduzuela bidaian bat bereziki markatu datzun edo berezi izan dena zuretako? Bidaia markatu datenak, nuke, hauniz bide, eta nuke jakinen nundik hasi. Baina aintzinago guztetako litzedake Ameriketa lurraldea bisitetzia, bertako kultura eta inguruko xokoak ikusteko eta bertako mendie bisitetu, jendea ezagutu eta gastronomia baita ere. Zuek zonalde euskaldunekoak zarete biek, Elizondarra eta Bertze Etxalarkoa, etxetik jaso duzu euskara? Zuen etxean euskaraz mintzatzen ziren txikitatik? Bai, txikitatik zorionez, txikitatik izan dut aukera, bai inguruko pertsona, familia, lagunek, oroar euskaldunak izan dire, eta txikitatik ema hizkuntze euskara eskuara izan dut, bai.
Zure kasuan ala izan da binat? Bai, nire kasuan berdina eran. Bai, gurasuk, bai, aitona amonak eta ingurukoa kuadrilla, lagunak, ez dakit beti izan dira euskaldunak, eta euskal giro hori izan dugu eran, ama hizkuntza. Zuek txikitan zait horituko zaten, baina edo koiskortzen ja gaten zineten einan, nabaritzen zinuten euskara zerbait zaila zela mantentzeko eta transmititu dute euskararekiko kezka hoi, edo zuek pixket erritik atra arte erango nuke ez zineten konsiente izan euskarak zuen egoeraz Euskal Herrian? Nik denborakin ikusute eran. Kanpora ikasten, eibarren ikasten naiz. Naiz urrun joan, bino jabai ikusten zula haunitz urrunduko euskaran ez da garen. Pixkot indarra galdutzen dula ere muka, ez? Nola esateko erdal hizkuntzak eragin zuzena badokatela, erateko modon. Eta gaur egunera gila da, hemen ingurunere gaztetxunak herri batzutan, igual ikusten dela erdal puntu bat gehitu dutela euskarari ikuste. Zuk nola jaso zenun hori? Aldaketan abaritzen momentun batean edo? Bai, txikitetik euskara arloan ibili gara, bai eskola, lagunekin eta hola. Eta gero, 12 urteak aldera, institutuan sartzegin, orden ikusten da erdaldun kutsu hoi. Eta poliekin nahi ez nahi, kutsetzen gaten gara. Eta denborakin, denbora intzinet gala, kontuman gara nortzu garen, eta zein den gure historia, gure identitatea, eta denborakin ohartu naiz. Baina kuadrian euskeraz edo erderaz solasteko ohiture baduzu? Zuek euskaraz normalean? Bai, euskaraz, orokorrean, eta taldea kuadrian bera kanpotarrak egin badutuz eta imertze urte, euskaraz ez duten haunitz solasten, eta beraiekin aldik eskoraz ibiltzen naiz, eta beraiek erdaraz erantzuten datate, baina niolako horrezik gabe, bai. Zure kasuan instituto batean lan egiten duzula kontatu dakuzu, Iruñan gainera. Nola ikusten duzu zure ikasleak? Ez dakit, lehenen gurtia da, baina momentuz daukaten ikuspegia denadie ikasleak, gehienak txikitikan euskaraz ikasi dutenak, baina familian erdaraz hitz egiten zenak, eta eskolan bertan ere beraien artean erdal giro daukate, eta honetan irakasleari zuzendu ere erdaraz egiten dire, eta hori ez dakit. Zuri erderaz zuzendu zaizkizu? Bai. Eta holakotan zein izaten da zure papera, nolako da zuretako egoera hoi? Piskaten komodu eran, nik ez dut erdara aldatzen ere hizkuntza, baina bat erdaraz ibiltzen niri zuzentzia erdaraz, eta zu euskar, ez dakit, piskot ilogikoa do sentido babia ez, denek azkeneko gaude euskal eremu batian nahi izan dulakoz beraiek adibidez, ez dakit, piskot pena ematen du. Zuk nola ikusten duzu gazteri, uste duzu ez dela transmititu euskararekiko kontzientzia hoi, nola? Nire iritziz ikusten dut eremuke narpatzen alduzu eskualde bat euskaldunago edo eremu bat euskaldunago bertze baino. Eta azkenean dependitzen du aurrek norata dantiren, ikastolara edo bertze eskueloterat. Eta hori pixket sumetzen da euskal alderdi hori, euskal afera hori bai. Zuk non ikasi zenuen, Xabier? Ni Elizondarra egite, baztan ikastolan. Eta ondotik bertzolekun batean ibili zara ikasten? Bai, ikastola eta gero, Pilarren ibili ginen, Elizondan berian, eta Pilarreko laburtoiek akitu ondan, Lekarezko institutuan. Hortxe ibili ginen, LB ez dakiten horretan eskoraz, DBH bat egiten, DBH-eko horiek eta gero batxillerra. Eta goi mailen bat edo egin zenun? Bai, batxillerra onduan 2 urtetako FP bat inuen, Técnico Dirección Superior de Cocina, eta hortxe ibili ginen, Donostin 2 urtez ikesten, eta erran beharra da Donostin izekite, erdaraz zinuela kurtsoa. 22 urtez ibili nintzen, 21 urtez ikasketak euskaraz egiten, eta 22 urtetek egin zin, erdaraz tokatu zitzaiten. Eta, asmentan beti ere zaila izeten da, beti txoke hoi izeten da, baina, azken eramangarri izeten da, eta nire ustez ere bai lagungarria. Pixka sortura hartzeko eta da. Donostin, bai Eibarren ibilizatela Gipuzkoan, onditzetan Gipuzkoa lotzen dugu ez, euskal eremuakin, baina zuk zer realitate ikusi zinuen Donostin? Donostin euskaraz bizitu ahal izan zinen? Eskolatik aparte? Bai, orokorren bai. Inguruko... Esaten da. Lagunekin edo? Bai, lagunekin, klasetarat ere bai, eta
eremu betarraz euskaldun arpatu Donosti, orokorrean. Gertatzen dena unibertsitateak eta olako eremuk egite, jendea euskaldun horitz arpatzen dire Donosti. Eta berez Donostiar euskalduna da, nire iritziz. Zuk Eibarren ze realitate topatu zinuen? Zuk euskaraz entzun dituen ikasketak? Bai, euskaraz egitun. Eta egia da, sortu genuen lagun taldia gehiamatzela Gipuzkoako bostaldekoa, eta bai bazagoela euskal giroa gure artean, euskaz hitz egiteko joera hori ez. Baina gure kasuan hori ez, Bizkaiako, nire kasuan, Bizkaia aldeko ezagun batzuk bai zure joera gehiago erdara jotzeko. Eta sekula planteatu zen duten euskaraz mintzatu gara, edo halako hausnarketan bat ematen zen sekulako adrian? Pues egia da honistan nik uste pertsona bat aski dela, pertsona batek erdarako joera izatea, pixkat kutsatzeko giru errateko, kutsatu, ez utxarra eraten, bai, pixkat kutsatzeko ez dakit, bai. Da Xabik erratuna, berazgarria beti beste hizkuntzak jakitea, baina bai igual badugula joera euskaraz ekintzeko eta ez beste hizkuntzak ez dakit. Euskaraldia egin zen ganden urtean, eta 11 egunez euskaraz mintzatu zen hainbat jende. Aurten uste duzue, ezagit parte hartu zen duten euskaraldian? Nik zoritxarrez kanpoan egon zinen? Kanpoan indagoen eta ez nire aukerik izan eskualdia egiteko. Nire bidai batien egon eta nengon... Ez zinauden hemen. Eta aurten behire pixkat ikusita entzuko zenuten, imaginatzen dut nola gantzen euskaraldia. Uste duzu holako ekintzak beharrezkoak direla euskara mantentzeko? Errenuke baietz. Azkenean euskara edatzen da modu ezberdinetan eta holako aktibitateak itea arras interesgarri dire, bai euskaldun zaharrentzat, euskaldun berrintzat ere bai, baita edozein urtetako pertsonendak ere bai. Zuk ere ala uste duzu edo? Bai, inoiz eta soberan ez, nik uste ez dakit noeran, bai euskaran dago eta bertzea lorra honistan nik uste berazgarri lagolko ekintzak antolatzea, bai. Eta pixkat, zure ikaslei begira, intentzia duzu haiei ere bai pixka kontzientziatzeko euskaraldia dela eta aprobetxatzeko, edo matematikakin zaila izaten da batzutan hizkuntza gaiak lantzea. Dudik gabe nik uste azkenko, ez dakit, dela hizkuntza bat ez, da erraminda bat ez dakit horrekin lan egiteko igualdu ikasgaia. Eta bai, nik uste saiatzen garela, egunerokon ere, nola bait pixka bultzatzen arteko moduan. Baina bi aldetikan eman behar da ez, gauza antzinetetzekan ikuste. Alizeten da batzuten bai. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzue Nafarroa euskararekiko? Baizun bezala. Gai, zaila da, ez? Galdera komplikatu da. Ez dakit. Nik iritzi pertsonal bezala, ikusten dut duela 20 urte, duela 10 urte arte duten diferentzie positiboa. Batez ere, lehenago gusten zen jendean artean euskaran ez jakintasun hori eta gusten zuten pixket mesfidati bezala. Eta gaur egun pertzepzio bezala, pertzepzio pertsonala bezala gusten dut jendea gaur egun gero eta interesatu dagoela euskal kulturai buruz eta errenuke iritzi positibo bat. Bai, nik ere hizkuntza zela, bai, egia da igual euskalki pixkanaka dira ez dakit indarra galtzen arteko modu, ez dakit, baina egia da bai euskalatikan igual grin hori edo pixka sortzen nahi dela, ez dakit jende gehiago euskalduntzen saiatzen dela bere burua, baina ez dakit euskalki hor pixkot pena bat dutenak ez azkenko... Zuek ikaitzen zate kuadriakoekin, etxekoekin? Bai, kuadrillin, baina ez eguneko eguna. Gero eta gutio? Bai. Eta zuen herrian, zu kuadrian ezagitiketan aitzen zaren edo zuketan? Nik zoritxarrez lagunekin ibiltzen nahi zuke, baztango zuken. Eta bizpiru lagunekin iketan aitzen naiz, batez ere bere ingurasoak euskaldun zaharra direlakotz, eta txikitetik barreratu dugu ikeka ibiltzea, baino modu harin betean, errenuke. Baina, saiatzen gara eta ordu ilusioa eta jazta. Zer uste duzu, zeintzuk dira osagaiak zuen ustez Nafarroan euskararen egoera aldatzeko? Osagailu balin badago, Pertsonalki barko nuke 20 minutu pentsatzeko. Sakotzeko. Uste duzu gobernuek edo legealdiek laguntu beharra dutela, uste duzu autu pertsonalagoa dela eta pertsonen kontzientziazioan dagoela?
Horre, gobernua bai dagoela zuzenki loturik ez, bai euskarakin eta edukazio arloakin ez da nire bentsat ikusten dutela ez, gobernu aldaketa den aldiro, ez dakite badakagula inestabilidad edukazioan ere, edukazio munduan, eta hori da zuzenki loturik azken euskarakin nahi zen edo ez izan, bai. Zuk ere ala uste duzu? Bai, ez du inola ganbarrik, durala urte hogetan ikusi dugu ze diferentzia jaso dugun euskararen aldetik, zoritxarrez duela lau urte baino gehiago ultzama mazen esan erran, irratie, eta diru laguntzak ez zituzten baten, lehenako Nafar gobernu zaharrak, aspaldikoak, eta bertan bera etxibarri izan zuten, diru iturrie eskasa zutelako, edo deus, eta etxibarri izan zuten zoritxarrez, eta bueno, aintzinet aintzinet segitu zen adibidez Xaloa telebistak, zorionez, eta eskualdeko komunikabidea izekite, plazer bada hemen parte hartzea. Bukatzeko azkeneko refleksio bat duela gutxi agertu zen komunikabide ezberdinetan ez, Nafarroinezera urten tuterara jende gutxi edo gandela. Zuek berri hori jaso zen dutenean, ze sentsazioekin gelditu zineten? Hitz gutxi den erranta tristure. Azkenean tutera Nafarroa hegoaldeko lurralde bat izekite, eguneko portzentaje altu betian, 60 egunetan iduzki izaten da, eta 5 egunetan kaso ere zurie. Eta pixka sinez gaitza, kriston lan nahi dute, tuterako ikastolek eta bar, eta gaineran egun hortan, egun finko bat edukite, eta urie izete arrasuerte txarra da, eta tristure, orokorrean, kriston lan nahi zuten baitek ibeletik, jendean parte hartzeare politizeten da, bai lan aldetik eta baita ere beste iteko aldetik. Eta, bueno. Zuk ere pixkat sensazio antzekoa? Bai, pena ez, zerrateko modun, aztenko da egun bat ikastolei bultzada pixko den bateko ez. Errantu batzaren nik uste Nafarroa eremu bat igual diversidad amitzekoa, eta eremu batzutan bai direla beharrezkoak ikastolak. Hemen gure eremuan badaude, baina igual ez daukate funtzio potente bat ez, baina egualdera joz, bai badela behar bat hoiena, eta pena da azkeneko egun bat izan da, egun hori ez izatea uste zen bezain ona do ez dakit norran, ez? Alare, espero ezagun etorkizun batean euskarak aurrera egitea eta poliki-poliki zabaltzen joatea. Eta honekin bukatu dugu elkarrizketa, mila esker bikote, plazera handi bat izan da, zuek onata dortzia eta gure artean egotia. Eta espero dut euskaraz mintzatzen segitzea eta ongi bizitzea. Du dio, Mila esker. Eta zuei ikusentzulen mila esker horre egoteagatik, plazera handi bat izan da berriz ere, pixkat gehiago hitz egin dugu euskararen inguruan eta agurtzeko unea heldu zaigu. Zoriontsuak izan eta euskaraz bizi. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.